Arazoa da, ze deliberatu behar da. Memorian atxiki poeta handi bat, edo nazien aldeko gizon bat. Harrua zen, Mirande. Artu nunean ez dut ikusi olakorik ezer. Ba, Miranden itzazen ba gauza kosmopolita bat, ez? Egia da, ez dela berdin irakurtzen teksto pedofilo bat orain, eta duela berrogoi urte. Berak nahi zuen, ba, munduko barbaridade guztiak esan alizatea euskaraz ere. Miranda jauna, sinetsi dazu, naizela zu ulertzera heltzen. Ezer nahi duzu.